film laburran zuzendaria. Orain ikusentzunezko komunikazioa bukatu berri dut, eta datorren urten ba, publizitatea eta harreman publikoak bukatzeko asmotan nabi. Baina, bueno, gradua maierako lan hau ez dela aurkeztu nun film labur hau, eta azken bola da honetan, ba, bueno, zinemakin hartu eman haundigo bat izaten nahi naiz, eta etorkizunen ba, zinema mundun lanita gustatuko litzaidake, orduan, ba, esan dezakegu zine zuzendari bestelare definitu dezake da lan helburua. Errobi da ama alabarteko gatazka baten murgiltzean film labur bat, ez? Ainoa da protagonista, eta Ainoa aita hil zaion bezala, ba, bere ama izenarra. Orduan, txikitatikan Ainoa bizizandua baserri baten, bere gurasokin, baina guain aita hil zaionez, ba, bueno, sentitzeu behar bat edo nahi bat bertatik aldeitekoa, gauza guztik, ba, bere aita gogorarazte dienez, eta bueno, ba, eriotzoi edo bueno, gabezia horri aurre egiteko bere modua da, ba, hortik aldeitea. Baina alderantziz, amak ba, gabezia horren aurren dakan beharra da alabakin elkartuta egotekoa eta biak elkarrekin ba, aurre egitea. Orduan, ba, hasiera baten amak ez du lertuko oso ondo alaban beharroi, zeatik jun behar duen, zeatik ez dagoen ondo behakin, edo zeatik ezin duen ez bere heldulekua izan. Eta, bueno, historiak aurrera egiten duna enen, amak ulertuko azkenen, ba, bueno, bizitzako fase desberdinetan daudela, edo desberdin bizi dutela eriotzoi, eta azkenen dueloa fase desberdinetan dake, ez? Bat dago guendikan ez dula superatzen edo onartu gabe, eta bestea dago ja, ba, azkeneko momentun, ja onartu dula guztia eta irutzi zaiola bizitza bere bizitzaile ekin behar diola. Orduan amare baita hortaz konturatukoa eta ba dena onargarria dela konturatukoa. Galdetu nahi nizun, egia esan bi aktorezak asko gustatu zaizkit, baina gehien bat protagonista alaba, iruditu zait pasada bat neska horita, ez nuen ezertaz ezagutzen. Galdetu nahi nizun, bai nola aurkitu zenun, nola izan zen castingaren fase hori, eta gero nola izan den berarekin lana ere. Ba, egia esan, Ibone Ajuria ezagutu nunik, Sara Fantobak bere garaien aurkeztu zuen bere gradua maierako lanen, Nome desperte izan ikusi nun, eta pioa gustatu zitzaiten, orduan. Film laburro ikusi nun momentutik, esan, jo, ba, neska asko gustatu zait, eta etorkizun baten nik proiektu bat ukiko anu, ba, gustatuko litzaidake beakin kontaktatzea, ez? Eta, bueno, casting fasea pixkat izan zen, ikusten jun ze aktore eta zein gustatzen zaizkiten eta beraiekin kontaktun jartzea. Orduan Ibonen kontaktua lortu nun, beraiekin harremanetan jarri nintzen eta bueno, bideo batzuk eskatu nizkion, ez casting fisikoa ezin izan genunin, baino bueno, ba bideo desberdinak jaso nitun eta beraiekin kontatzea gustatu zitzaiten eta gero ba pixkanaka jun gea bilera desberdinak egiten, gido irakurketak, ez? Dena, bueno, claro, ni azkenen Gipuzkoakoa naiz, eta bea Elorriokoa, orduan elkarrekin gehatzea zaia itezitzea egunez, dena online izan da, eta grabaketa aurretik gehatu ginen ja bai presentzialki, bai Ibonekin, bai Soniakin, ingenun ba, ensaiotxo batzuk, ez, ba, bea bikar, elkarrekin ebaita ea nola moldatze zian. Kontua da, justo baiek elkar ezagutze ziala, eta, bai, Sonia izan zen Ibonen zean, antzerkiko irakaslea, eta orduan horreke baita lan aiteko orduan raztasunak eman zizkigun. Ez, betire, baien arten konplizitate hori ja sortuta zeon, eta neko, oza, dinamikoa izan da baikin lanitea, eta hola ise sortu zen da. Egiten dezun lehenengo labur metraia da, hau? Bai, bueno, unibertsitateen izan ditugu ez, ba, praktika desberdinak, batez lehengo urtean ingenitu nola labur metraiak eta bideoklipak, baina, hola, ofizialki lehen film laburra bestela, nik esango nuke baietza dudala lehenengoa. Eta lehenengo aldiz prozesu oso hau egin eta gero, badago faseren bat gehiago gustatzen zaizuna bestea, baina, hau da, badago gidoiaren idazketa, ez, rodajea, pero bueno, saioak lehenago prestaketa, rodajea, eta gero montaketa, eta posposoa, ez?
Ez dakit nola bizi izan dezun zikloa osorik egiten lehenengo aldiz. Gainera Bai. fikzio batena. Bai. Ez dala, bueno, oso komplexua izaten da normalean. Bai, egia esan, ba, lehenengo film labur bat izateko ez gauza asko hartu ditut nere gain, azkenen gradua mailarako lan bat zan ez, denekin zein puntutan joan nuntun lanak delegatu eta edo nere gain hartu ze nere izenen aurkeztu nun lan bat zan, eta orduan balio izan dit, ba, oi, zuk esaten duzun bezala, fase guztitan jakiteko ze behar dauden, zenbat arazo sortu daitezkeen, bai errodaje fasen, lehenago hori baita ez, aurre produkzion gauzak lortu alizateko, eta, bueno, baino, egia esan, guztian, zera, perspektiba bat eukita, errodaje fasean egin asko guztat ez daitez pixkator saltxan ibiltzea, jendeakin kontaktu neotea, taldeen eotea, eta pues, sortzean sinergia horiek ikustea, aktorekin baita elkarlanen egotea. Ez dakit, nik uste eta errodajea dela azkenen, ba, pixkat muituna dana ez, aurretik baita lan asko dago, eta azkenen baita errodaje bat ondo juteko, aurretik lan pilo bat indar da, eta naiz da lan pilo bat in seguruna arazakon goiala. Gure kasuna adibidez ez, lehenengo film labur bat izan da, erronka haundinetako bat izan da animalikin lanitean. Claro, nere labur metraien animali daude, eta, bueno, esan, bueno, ja, total, adabentura. Eta, segin hor, animali bueno, gero hortik anekdota politiak atatzea. Claro, ama alaben harremana, gero ustez bada, ba, pelikula askotan, ez, errepresentatuta ikusi egun errealitate bat. Kuriosia da neukan jakiteko ea erreferentziaren bat eukidezun, edo badagoen pelikularen bat edo zuzendariren bat manaiko klabe izan dela zuretzat zuk asmatu dezun errealitatea hau plasmatu alizateko. Egia esan, erreferentek azkenen mota askotako keukitut, baina bai nik ustet markatu zitela ane pelikulak. Mm. Eta bere esan dugunak, ez? Azkenen horre baita ama alabarteko harreman bat da, bai. Eta hori nahiko referente klabea izan da, ez? Aurkeztu zuten duela urte batzuk en New Directors, ni justu egon izan epaimai bezala, eta esan jo, ba, potentziala handia daka pelikula honek, eta, bueno, ba, esate izute, oza, beste referente batzuk baita egon dira, euskal referentek adidez egon dira baita Lorea, Kaiakin, Amama baita ere, gero la, pues, Maria y los demás, edo, eukitute referente asko, baina hola, bat esaketekotan ikustetola nagusina edo indarra hondin aukina ane izan dela. Hmm. Galetu nahi nizun orain pixka bat UPV-ren inguruan. Azkenean hori, nest, zine eskola ezberdinetako ikasleen topaketa izaten denez, bakoitzak hitz egiten du pixka bat zer azpimarratuko lukeen bere zine eskolari buruz. Edo baita, pixka bat partekatzeko gure artean zintzuk iruditzen zaizkigun ezinbesteko gauzak egon behar direla zine eskola batean, ba, zinean nola ba, belaunaldi transmititzen zuteko. Bueno, ba, nire unibertsitaten ikustetez, azkenen, jo, nik esatetzen, ikusentzunezko komunikazioa ikasiet. Eta guain nahi zorkezten labur metrai bat zine baldin tasetetet, eta nola da posible ez? Claro, nik uste, hoi esan dakon, askotan pentsatzeala, ba, ikusentzunezko komunikazioa, claro, alor asko hartzei barne bitzeitu, eta askotan igual gehiago erlazionatzeala komunikazioala bere esan nahi osotasunen, edo telebistakin, albistegikin, baina egia da azkenen gauza asko diala, eta gure unibertsitatean baita naiz, eta igual lehenengo bi urtetan ez, ba, kazetaritzakin eta publizitateakin harremanadakin asignatura asko euki, hirugarren eta laugarren mailan bai bideratuta daola gehiago igual zinemagintza, ez? Bazkau zineman historia klasikoa, garaikidea, gidoigintza bai fikziozkoa ez fikziozkoa. Orduan, nik ustet, ba, unibertsitaten bertan ebait ematez ezkigula oinarrizko ikasgai batzuk, ez? Zinemaitea posible dianak eta ezinbestekotzat, ba, nik ustet azkenen gidoigintza ezinbestekoa dela, ze gidoi gabe, aber, nundi jo gehazun, ez? Eta, ba, erakustea pixka baita gidoi bat benetan nola idaztean, ze, igual, unibertsitaten sartzeganen goden oituta,
gehiago idaztea batxilergotik angatu zelako ba, idazlanak edo pixkat novela estilo gehiago, eta azkenen gidoi bat idaztea benetan oso desberdina da. Zezuk, oza, idatzi behar dezu, gero benetan irudin ikusikoan bezala, eta hoi aldaketa horien matean nahiko prozesu zaila da. Eta gidoi idaz gain baita azkenen ez, ba, bela, unaldi zela, unaldi transmititu nahi baina dezu ama, gure aurrekari zeintzuk izan dian de jakin beharko genuke. Orduan, zineman historiare baita oinarrizko ikasgai bat dela ustez. Claro. Bai, eta ingo dizuen azken galdera da, zer den zuretzako zinea? Izan daiteke bizitzeko modu bat edo bizitza ikusteko modu bat, ez? Azkenen gehientsunetan zine zuzendarik transmititu nahi dutena da, baien ikusteko modu bat, errealitate bat plazaratu, eta, bueno, izan daiteke bitartekari bat, ba, pertsona bezala, gure ezin egonei ahotsa emateko, edo errealitate desberdinak pantailaratzeko, ba, bitartekari bat, edo erraminta bat, ez? Ezakit, gauza pertsonalak, ez den pertsonalak, ezakit, hausnarketara bideratzeko erraminta bat ere izan daiteke, salatzeko, gauza asko, baina azken baten baita gutzako ez, zine zuzenari edo zinemagia bezala da, ba, bizitzeko modu bat, eta ba, bueno, zinema erreala izateko ere baita, errealitatetik hartu behar diala gauza desberdinak.